Uda hasi berritan jaiak protagonista ditugu Euskal Herrian. Esaterako Irunen San Martzialak ospatzen ari dira eta gaurko egunik handiena bertan, alardearen desfilarekin. Pandemiaren etenaldiaren ostean bueltan dira festak herritarreko gotxortu aldituzte. Irunen izan gara herritarren ahotsa jasotzen, ona hemen kontatu igutena. Urten dira Juliak ikusten dituen lehenengo San Martzialak. Eta bihar jantziko da kantinera jantziarekin. Normala denez gogo handiarekin eta dena prestak aguina eta gogokin, esperoan. Iaz eta aurreko urtean nahiko triste izan zen, baina urtean ja konten eta gogo handiekin. Nik uste dut jendea gogoakin zegoen, nabaitu da jendea animatuta daudela, jendea gogoakin hartu duela festak eta nik uste dut lehenago baina igual alaiagoak. Ekainaren 30 honetan alardea da nagusi. Zer nolako egitaraua dute herritarrek? Goiz geiki, txikiak usten hauen, porque gainera berarentzat da aurreneko urtea baita ere. Eta hori alarde ikusi, gero mendira igo, ez duen hori handirik askorik egiten. Bazkaldu familiakin eta arratsaldean berriro alarde ikustera. Alardea ikusi, zaldilekin egon eta familiarekin ospatu, bazkari baten. Azken urteak nahiko tentsiorekin bizi izan dituzte, pixkanaka baretzen doa berdintasunerako bidean. Azkenean bakoitzak bizitzen du festa nahi duen moduan. Orduan bakoitzak juten dela ikustera nahi duen alardea eta bestearen arrespetatuz eta listo. Bakoitzak egiten du bere plana eta badago aukera bientzako eta bakoitzak egiten du nahi duen eta listo. Nik uste azken aldian ja lasaiagoa dagoela, asuntoa, baina oraindik gatazka hori hortxe dago eta ikusiko dugu aurrerantzean ze irten bide etortzen den. Gaur ekainak 30 Irunen San Martzialak ospatzen ari dira eta horrekin batera alardaren desfilea. Urte luzez eztabaidatsua izan da herria bitan banatuz. Badira alardearekiko duten jarrera dela eta egun horretan elkarrekin egotari muzin egiten diotenak ere. Eguna bananduta pasatzen dutenak. Familia horiek normalean ez dira elkartzen. Baina ez aurten beste urteetan. Eta badaude. Eta horrela badago peinagarria, baina hori gertatzen da Irunen, baita Onjarbin ere, orain dela ja urte asko. Pena ematen du. Aspalditik dagoen gatazka da alarde parekide eta baztertzailearena. Azken urteak lasaiagoak izan badira ere. Izan da oso gogorra, izan da. Orain askoz lasaiago dago, hala ere ez da batere normala bizitzen duguna Irunen, Onjarbin ere. Ez da batere normala. Haiek baztertzen gaitu. Zen garaia hori zela pasada bat, horroroso. Minoria bat bezala aguantatu egin behar genuen. Gainera gure helburua oso argi geneukan. Orduan hori lortzeko egon behar ginen. Eta benetan, jende asko sufritu du, asko. Eta urtengoa lasaiagoa izan arren udalaren erantzunik jaso gabe antolatu dute alarde parekidea. Antolaketa bere gain har dezala eskatu zioten orain hilabete batzuk Irungo udalari, baina honek ez du erantzun. Andreak baztertzen dituen desfilari ordea harrera egin dio. Hemen egiten dira bi alarde eta udaletxeak ez dauka alarderik. Ez dauka. Ez gurekin, ez besteekin. Bestea da pribatua. Beraz, triste da, ez? Ostera urten erean izan dira Emakundeko zuzendari Izaskun Landaida, EAEko Arartekoko ordezkariak eta Espainiako Gobernuko ordezkari Denis Itxaso. Azpimarratzeko abestaldea urten lehen aldiz alarde parekideak udal gobernu taldeko kide baten eskutik jaso duela hiriko bandera. Miren Etxebeste berdintasun zinegotziak eman die ikurra, Elkarrekin Podemos iuko kideak. Hor aigea pixkanaka beste modu batean ere berdintasuna sustatzen Irungo hirian, pixkanaka baita ere jendeak ulertu dezan berdintasuna ezin dela 15 egunetan, urteko 15 egunetan edo hilabete batian albo batera utzi, berdintasuna urtero defendatzen, egunero defendatzen den kontua dela eta ez dago salbuespenik, ez. 1998an ekin zioten borroka horri, alarde parekidearekin berdintasuna aldarrikatuz. 1998an jasi ginen
alarde bat osatzen, alarde bat non gu emakumeok egiten dugun gauza guztiak, adibidez ni orain general naiz, baina naiz txibilito jotzen edo danborra edo denetatik. Beste alardean hori ezinezkoa da, ez digute uzten, bakarrik kantinera izan behar gara. Eta horren kontra egin genuen alardea. Gaurko desfilean ere alardean emakumeak bezalako oihuak entzun dira. Euren helburua ez da ordea alarde parekidea ere onartua izan dadin lortzea, alarde bat eta bakarra eta parekidea izan dadin lortza baizik. Baina hori lortzeko udalak zerbait egin behar du, paso bat eman behar du. Momentuz oso gertu ez dut ikusten, baina ari dira gauzak aldatzen, ari dira. Euria izan da nagusi gaurko alardean, dena den alarde parekideak harro egin du bere bidea, txalo eta aldeko oihu artean. Batek aztarazi nahi izan zuen auzolan azere indako hazi guztiak nekez birrinduko dituztela haien harriez Uztaren ila iritsita hasiak garabiltzen harri guztien artetik arrakalak bilatzen Uztaren ila iritsita hasiak garabiltzen, harri guztien artetik, ari gara loratzen. Jauregia dakizuen bezala Donostiako udalaren esku uztea adostu dugu Espainiako gobernuarekin memoriagune bat izateko eraikin hau. Eskualdatzea udalaren gain urtebeteko epean egingo da, horrela adostuta dago ere. Eta gure ustez berri pozgarria da, aurrera pauso bada memoria inklusibo, behar dugun memoria inklusibo horren baitan,
aspaldiko aldarrikapen historikoa delako eta iraganeko gertaerak aitortzeko ere baliogarria izango delako eta ahaztutako biktimei, ahaztuta dauden biktima horiei erreparazioa emateko ere. Ezin dugu ahaztu hemen bertan galeko kide batzuk Lasa eta Zabala torturatu zutela, gerora akabatu zutela beraiekin eta kare bizian lurperatu zituztela. Eta ezin dugu ahaztu ere Frankok erabiltzen zuela eraikin hau, beren Donostiako udaldia egiten zuen bitarte horretan, beraien errezepzioak edo harrerak egiteko. Jauregi hau herriarentzat berreskuratzea simbolikoa bada, baina simbolikoa izateaz gain badu ere beste balore bat eta da hainbeste ukatutako errealitate isilarazi hori nolabait azalaraztea. Gurutze Gorria Henri Dunant Suitzarrak sortu zuen. Araban, 3. Karlistadan jaio zen Estanislau Urquijo Ilandaluze orduko ahaldun nagusiaren eskutik eta beste 100 pertsonen laguntzarekin. 150 urte hauetan aldaketa anitz izan ditu erakundeak, izan ere hasieran zaurituak artatzeko sortu zen eta gaur egun beste helburu eta lan esparruetan aritzen dira lanean. Bere garaian sortu zen, gudan zeuden pertsonei zaintza emateko eta baina gure gizartea ere modernizatzen edo aldaketak ere izan ditu, eta horren aldaketan guk ere 150 urtean pentsatu hasi zen horrelako gaiekin, eta gaur egungo gaiak edo gaiak nagusienak dira erreflexiatuak, gizarte arloan behar duen jendea edo laguntza, eta hori da gaur izango zen Gurutze Gorriko beste arlo dituk, baduka ere gazte talde bat, osasun arloan ere lan egiten dugu, prestakuntza arloan ere, ez dugu enplegu arloan ere, ez dugu galdu beste gaiak ere, baina gauzak aldatu dira, gizartea aldatu egin da, eta Gurutze horrekin aldaketa horiekin batera, nik esaten dudan bezala, azkenean Gurutze Gorria niretzako da iceberg bezala. Azkenean punta bat bakarrik ikusten da, baina azkenean ura azpian gauza asko daude. Egun, Gurutze Gorrian parte hartzeko aukera eta modu desberdinak daude, bai aurrez aurrez, baita telematikoki ere bai. Baita ere gaur egun daukagu hori voluntario virtuala edo, adibidezuk ez dakit, hemen bizi ez bazara, edo ez badaukazu gure ordutegi barruan edo aukeran egiteko, badaude gaiak eta gauzak egiteko zure etxetik eta beste ordutegi batekin. Beraz, aitzakiak ez dago, baduzu Gurutze Gorriko parte izatea, aukera ezberdinak dituzu gurekin parte hartzeko. Urteurren hau ospatzeko hainbat jarduera burutu dira, horietako garrantzitsuena Suzien desfilea. Gauzia da errekonozitzea lehen egon diren voluntarioak, orain daudenak eta egongo direnak. Egin genuen martxa bat edo desfile bat antortxakin. Pandemiak eragindako egoerarekin batera voluntarioek gora egin zutela adierazten dute. Egoera zaila, baina zoriontzua bezala gogoratzen dute. Eskertzeko da, ze hori pandemia sortu zena eta hori jendea lantokiak eta itxita zeuden ez dakiz eta orduan jendean ez zuen, azkenean sentitzen zuen behar zait egin behar zuela, eta orduan pila bat jende hurbildu zen Gurutzeraino, eta gainera hori ere, eman digu aukera ere, jendeari ezagutzeko zer egiten duen Gurutze Gorria.
the spirits of the old Highland men. Towering in gallant fame, Scotland, my mountain hame, high may your proud standards gloriously wave. Land of my high endeavour, land of the shining river, land of my heart forever, Scotland the brave. In the misty highlands, out by the purple islands. Bi herriok elkar hartuta, sarritan esaten da, Gutariko bakoitza Pirineo guztiak argistatzera joango bagina akaso ezinezkoa izango litzatekeela edo oso zaila izango litzatekeela. Baina bi herrik elkar hartuta gai izango gara hori irudikatzeko barruraldera. Baina ez da hori, bakarrik. Kontua da Europari ere mezu argi bat iritsi eta helaraziko diogula. Eta da, bi herri bagaudela, bi nazio estaturik gabeko bagaudela, erabaki nahi duguna, gure autodeterminatzeko eskubide hori gauzatu nahi dugunak, eta gainera autodeterminatzeko oso determinatuak gaudela. Ze hain izango da ederra, hain izango da bi herrien artean, aurreneko ekimen bat elkarlanean egiten dana, bide batez, esan behar dut baita ere, elkarlan hori etorri dela geratzeko. Hau da, guk jarraituko dugula katalanekin eta badagoela gogo bat bai eurengandik eta bai guregandik, garatzen joateko oraindik ekimen gehiago. Beraz, hemendik nik egingo nukeen deia izango litzateke etzazue galdu uztailaren 2ko ekimena, gure esku kantolatuta, baina ez gure esku bakarrik, beste hainbat eragileekin batera eta bi herrien arteko ekimen honetan parte hartzea garrantzitsua izateaz aparte, bihotzean gordeko duzuen ekimena izango. Hau, Arturo Kanpion euskaltegia dugu, 1978tik gaude egoitza hauetan, baina euskaltegia bera lehenago sortu zen, 1971-1972 ikasturtean bere estatutuekin eta garaiko aukera legalekin entitate juridikoa duen zerbait da Euskal Herriko lehen biziko euskaltegietakoa. Orduan, hasi ginen ikertzen, eta ikusi ginen ahotsak.eusek ikertzen zuela Euskararen inguruan, eta Euskal Herriko herri bakoitzean ze egoera zegoen, baina ikusi ginen falta bat Euskal Herriko muga guztian, Espainiar eta Frantses estatuekin dugun muga guzti horretan, ikerketa falta zegoela edo ez zegoela material handirik. Orduan ikuste pixkat hortik sortzen dela, ez? Bai gure jakin-minatik, bai gure errealitate ezberdinetatik eta falta horretan. Gasteizko Jan Eder Euskararen etxeak agur esango dio bere 8 urteko ibilbideari. 2024ko urriaren 15ean inauguratu zenetik 2022ko ekainera bitartean 66.500 erabiltzaile baino gehiago izan dira Jan Ederren antolatu diren 900 bat jardueretan. Urteotan euskal kulturaren erakusleio izan da Jan Eder. Euskal sortzaile ugari izan dira hartan beren lanak erakusten, idazleak, musikariak edo aktoreak besteak beste. Proiektua Lazarraga Kulturelkarteak eraman zuen aurrera eta urte hauetan zehar tinko eutsi dio hasieratik finkatutako helburuekin, hala nola euskara eta euskal kultura sustatzea, euskarazko kultura adierazpide orori erakusleioak eskaintzea eta euskal kulturaren ikerkuntza nahi sorkuntza bultzatzea.
bost helburu finkatu genituen, batetik euskararen erabilera bultzatzea, euskarazko kultura sormena sustatzea, euskara normalizatzen dauden eragileekin elkarlana sendotzea, kultura erreferente bat izatea, kontuan izan behar dugu, gu hasi ginenean hemen, inork ez gintula ezagutzen, orduan erreferentzialtasun hori lortzea guretzat ere garrantzitsua zen, eta bosgarren zen euskara eta beste hizkuntz gutxituak aztertzea. Orduan, bost helburu horien inguruan lanean ibili gara 8 urte hauetan, eta helburuak ez ezik ere, nola ez, publikoak ere kontuan izan ditugu, ez? Hau da, ona datozen erabiltzaileek dituzten beharrak edo kontsumo ohiturak eta bar. Ekainean ateak ixten dituen arren erronka berri bat daukat eskuartean, Gasteizko kafe antzokia. Gasteizko Errementari kaleko Ruiz de Bergara jauregian egongo da. Gasteizko udalaren esku daude orain hurrengo pausoak eta eraikina egokitzeko obrak abuztuan amaituko dituztela iragarri dute. Pasaden dizkan bat zeuden 2 kanta euskaraz ja, eta hasi nintzen ja lan egiten hizkuntzarregaz. Eta hasi ginenean egiten bulkez den lehenengo kantak, proposatu nion jangitzi zaitik ez dugu egiten erdia euskaraz, erdia ingeleraz. Eta momentu baten konturatu nintzen edo pentsatu nuen roi zaitik ez dugu ja egiten asorik euskaraz eta listo. Ze ondo funtzionatzen du, hizkuntza honek taldea gazon, orduan aurrera. Zure movida internazionalizatzeko modua da zure etxera begiratzea, jendeak hori apresiatzen du, ez dakit. Eta lehen ezala rollo movida instrumentalizatzaile bat, ingeles abesten dugu, zen nahi dugu gure musika eraman rollo leku guztitara, ez. Zitzan rollo movida bat, tipo adolescente zarenean, ingeles entzute zu musika, bintzen nire kasuan. Ingeles entzute zu musika, inertziakin holan zoaz, baina hori, jendeak eskertze du rollo sobre hizkuntzan abestea, bai. Kanten kontenidua askoz potenteagoa da, igual beste hizketan igual zen apur bat etereagoa eta hon askoz politikoa zentzu orokor baten ez da. Baina, eta nola esango nuke, humanoagoa da. Bai, da tangiblea, ez dakit. Mundanoa, como, bizitzari buruz doaz kantak.
eta itzina, izan nahi dugun guztia izango garelakoan. Ia konturatu gabe, pasoa zaigu